elgetara, Perixa Nagusiko jaixak hasi dieta urtero moduan, osorrotuta egin dau festak estan da hemen elgetan. Bai, etor, gainera aurtengo baixe telebista da eta barru-barrutik bizi dugu hori pantalla barruen gazelako presase dana ikusteko. Bai, ez da? Oia! Gaurion betezke festara, zuele etortzen bazara, gora pilloa gauztera, nire amorra zurekin gora. Prestago gaureko argia pizteko, presturekin irrikoan egizteko, dezagun dantzan egin gaua, argitzera neaz, pafuera las penas, pafuera condenas, ver las cadenas, tocar las estrellas, gritar. Eldudiaz azkenian, elgetako jaixak. Eskerrak eman behar dutzuet, jaia posible dituzuen da noi. Jai batzordean parte hartu duzu noi, udanak gila nahi, eta nola ez volunta iso da noi. Elgetan ez dugu inolako erasorik onartuko. Amaitzeko, dano jakingo zuen bezala azken aldixan, seletideian inguruan Euskararekiko eztabaida handi bat sortu da. Beste behin Euskarak, gure hizkuntzak, sekulako erasoa jasan dau, eta hori onartezina da. Horren aurrian, gure erantzunik onena, gure ahotsak batzia da. Beraz, deia hitzen dutzuetan noi, egun hauetan Euskaraz arro erabiltzera. Kaleak gure hizkuntzaz betetzera, eta batez ere Euskaraz gozatzera. Gura elgetoko jaiak eta gora Euskara! Barkatu, alkate txikixa, Xabat Agirre Txintxurreta! Atzaleon! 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 Eldudia feixa nausikoak. Datozen egunetan gozatu jaixetako egitaraguaz eta ondo pasau. Egin ditzagun jaixak elkarrekin. Goraketako jaixak! Bueno, Xabat, hementxe zeu alkate txiki zeu agintari hemen Perixa Nagusiko jaixetan ze modu? Oso ondo. Gustora? Bai. Oro bat izango da, ez? Alkate txiki izatea jaixetan. Bai, eta justo goratzen nahi, sosketa bat itzen da, eta justo andereñuak arantzak, eskerrik asko apuntatzearen arantzak, eta tokau injatan justo. Gaixorik egon nintzen etxian,
Bueno, bentxe, Arantxari eskerrak ikusten dut gorpuntzian erritmoa sartuta badaukotzula. Nahi girua zidalako, xabat, zerrengo duzuzuk Elgetako jaizan, zela zanjuko itxuzuzuk herritxarrak. Festa murgilduta egoten diala ikusten eta festan segitzen. Eta bueno, aurten Gaixa telebista, hementxe gazgeu be pantalla barru-barruan, ez dakit zeu telebistako zein saiotaz mozorrotuko zinateken. Adibidez, salbamena, niretzako oso graziosua dira. Horrazten dira diskutitzen, bat abestian gainetik, bastante graziosua. Bueno, gaurkoan zuk eta nik ez dugulako inungo burruka ikingo, salbame esan duzu orduan pentsatzen du zeu ibiliko zarela kuskusian Elgetako jaixetan pasetan danan inguruan, eta hortxe kontu kontari Elgetako jaixen bueltan. Batuko gara eta geuri kontabala. Bai. Primizian hemen goienan, ez da? Eingo dugu salbame moduko bat beste izen batekin. Zein izen jarrikutzau? Ez dakit. Elgeta kuskusian. Bai. Xabat, eskerrik asko eta gora! Elgetako jaixak! Bueno, hemen gaz, Elgetar batzukin, zuek errepresentetan dozue ETV-ko programa mitikoena, zeintzuk zaiezue? Eguraldia gea. Eta ze iragarpen daukotzue hurrengo egunetarako? Danetik pixkat, ez? Danetik pixkat, bai. Goizetan goibel. Dantza baten gabit eta zer topau eta itxasontzi bat heldu da la plaza, baina nondik nora etorri zaiezuei. Ondarrotik gatoz egitza esan, baina bueno, entratu gara... Ez quedan direkto, Etorri zaiona, ikusten dut mediku eta guzti gainera. Bai, porque arazo bat eduki dugu, sanitateko arazo bat eduki dugu, eta hobeto zelan da, neurrixak hartu, ez, ja, bidaiariak ja ziurtatu, zelan esaten da, ja, lasaitu eta hartzeko itxasontziaz, itxasontziko bidaiak arazoak dituzte, eta orduan guk ingo dugu, konfirmau ez daukagula inongo arazorik, bueno, ja, 3 eraman ditugu ospitaletara, baina ez dago inongo arazorik, itxasontziaz. Bueno, neube zeuekin bidaiatzea gurako nauke, orduan, begiratu idazu ni ondo nauen itxasontzizan sartzeko, eta bitxartean, hementxe ez dakit zeu kapitaina zaren itxasontzizan zein kargu daukutu. Ni kamarerue, langilea kamarerue. Bueno, ni kamareruan lagun be ondo gaurkoan. Ingeniero eta kamarerue. Eta hona itxasontzira etorri bienak zer da beraten da biena? Ura. Bai, zera ekologista dira. Nik hemen ikusitxut hor, koktelak, danetik, bueno, sekulako itxasontzisa. Hori engainetako da bakarik, Ingotzen lehenko batik galdera, gero Eta hemen Elgetan nahiko aur badau, baina itxasontzitza aurrera eruen alizeteko. Bai, duten du. Ondo beskatu dut, oso erreze duten du. Elgetatik gero zer, Bergaraino? Ez, Elorriora bajatuko. Elorriora. Elorriora bajatuko. Eta hemen ikusi dut zuen itxasontzi honetan, kurrusero honetan, fotokola eta guzti jarri dozuela. Geupe argazkisa guru fotokolian, guazen. Geupe argazkisa. A ver, geupe bai. Geupe argazkisa atatia guru fotokolian, O geupe atabio argazkisa. Bueno, zuiz ez zai hemen, viajera etorri zaiena. Bai. Viajera itxasontzia batu zaiezuek. Itxasontzira ez gu mendira. Mendira etorri zaiet. Bueno, elegante izan zezuek hemen, Oina argazkixan, eta gora Elgetako jaixak, ez da? Hori da. Geupe argazkixa atarako, Bat, 2, 3.
Bueno, eta hainbat mozorro ikusi ostean, zein da zuena? Bueno, guria atzean ikusten duzu moduan Madagaskar pelikula da. Bale, eta zenbat denbora pasado zuek mozorro honek prestatzen? Bueno, ideia klaro zekagun hasieratik eta gero ja seginan bilatzen eta kartela eta pixkat dana atzo inginun. Oso ondo, eta zein izen da ikusi zuen mozorro originalena? Hau, barkuana, esan duzko dela pelikula zar baten ez da usautzen, baina barko horrek egia eta ana botatzen da orduan hori. Oso ondo, eta ze asma dukotze hurrengo gunetarako? Azkenian ondo pasatzia, disfrutatzia, ze horretako intxointe urte bat, jaixetarako, eta hori da gure asmoa ondo pasatzia eta gozatzia lagunekin. Oso ondo, gozatu. Luzea egindako bidea datorkizuna iluna barrera. Ba, hementxe, Masterchepekoa bebai Elgetako plazan leku hartu daue, bueno, ikusten dut, Pitbull. Pitbull, bai, bueno, bai, Masterchefak, ez? Hementxe, representatzen. Bueno, ikusten duten parrilla eta guzti daukotzuela Elgetako jaixetarako menua zein, ja? Ba, dako pentsauta, paella pixkat, oiazkoa bai jandau gaur, patatekin, eta igual, saieski pixkat bai, irtengo da, bai. Bueno, hortxe esan duzu menua kompletua eta oine beste galdera bat, Masterchefen ikusi itxendu ezta, menu hori nola prestatzen da, nola prestatuko duzu zein da errezetia gaurkoan? Gaurkoa da, ondo pasatzea, lagunekin, edari pixkat, zaintzen, salu, eta ez ere gehiago hori. Akpatu duzue, Masterchef lehiaketan kuadrillakoak batu zaie, ez dakizuen artean, kuadrillakoen artean lehiari badauen edo pikerik edo? Ez da pike, bakarrik hori, laguntasuna eta aurrera botatzea danok, gaixetan, ondio egunak aurrean dakuz, eta bai, aguantatzea egunak, goizak eta gabak. Sukaldari zaien aldetik, Elgetako jaixak zein platerretan laburtuko zen itxoske? Pintxo oso noak dauz Elgetan, ez dakit janela juzaten, eta hor lagun bat dakat lanian, eta janelan oso pintxo oso onak, Ondo, proboko itxugu Elgetako jaixen bueltan, eta hementxe urun pilo bat gure gana heldu da, uste dut, eskuak masan jarri eta lanian hasteko ordua dela beraz, animo, menu prestaketak inez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hementxe Sesamo auzora etorri gara, Sesamo auzuan baina protagonista faltan, zeintzu falta die? Falta da Elmo, zein gisa, eta Blas, zeintzu gisa, tio. Oiua. Oiua ez da izan ditzetan. Bueno, ez dakit auzo honetan herri txarra zela dukien burua, Bueno, zuei
zeintzu zaila aurkeztu gure ikusentzule. Nahi superkoko, eta nahi, super, ja, baina da bastante parodiko oso txarra. Basikamente, bai. Koko ze da, galletak gustoko dagoena? Ez, hori da bestia. Ui ba, edarra zanda. Dale bi. Claro, dale bi urdin. Eta zeure buru aurkeztu hemen? Ni naiz Abi, naiz maitagarria, eta hori. Eta maitagarri honek, zer egiten dau gaurkoan elgetan magia? Magia, desirak, desioak Eta zui bisok hemen elgetako jaixetarako zein desio eskatuko zeuki? Ez dakit. Oso ondo pasatzean, hori da. Hori da, oso ondo pasatzea eta danok pozik. Eguraldi hona itxia. Hori bai. Bueno, hementxe. Sesamo auzotik. Zela da, magia egite hori, esango dugu 1, 2, 3, tu, eta bete da dela. Eta ze esango? Zuik erabaki. Elgetako jaixak gora? Bale. Eta guk hor barruan pentsauko desi hori. Bale. Venga, 1, 2, 3. Elgetako jaixak gora! Eta desioa, sekretua. Sekretua, ia betetzen da. Bueno, gaixo, zuek, zeintzuk sari ezertaz egiten mozortuta zuek? Shakira danza el vientre mozortuta. Gu alkontariak. Oso ondo, eta zuek ikusi zuen alkate txikinan mesua, zuek bai disfrutauko zuen tope jai honek. Bai. Eta zer ez tozue galduko zuek jai honetan? Barreketan botatzio. Oso ondo pasau. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrok. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurko eguna handia, talaguna tabernan. Eta dana ez da izango Elgetako Merixa Nagusiko jaixetan parrandia botatiak irolabe badau eta hemen jaixen hasieran izan be, Segama Elgeta. Bai, hori. Bueno, hasi beintzatin dugu, nire kasuan justo beira lesiona hoi naiz eta ezin izan du jarraitzu, baina bai, hori saiatu gara itxen beintzat. Hor da borduan arrazoia zu zergatik zazen garbi eta hemen ingurura itxen baldin badu begiratzen baldin badu zelan da zen beste danak zikin lokotzaraz bete. Bai, ni egisa zan hasi orduko isaia min hartu dut eta orduan ez da tauki aukera hori zikintzeko lokatz artean. Zelako izen da, Segama Elgeta lasterketa hori? Ondo, politxa, oso emozionantia, gainera, betiko moduan, eta bai, politxa. Jende asko animatzen eta oso pozik. Nolako lasterketa bat itxeko gaurkoan hemen lur hartzeko Elgetako jaixetan, zenbat entrenamentu egin bierdi? Bueno, bakoitzak aldabena edo topatzen daben denboria bentzat, ez? Bueno, hastian ez dakiz zer, 2 aldiz, entrenau pixkat eta mantentzia da kontua. In eta in lagabarik. Oingoan behintzat nik uste ja lur hartu duzuela hemen Elgetan eta lasterkatzaile ibiliko taberna batetik erogune batetik bestera, ezta? Oin ja, badakizu zer dauen jaixetan normalian, hori, ondo pasa eta aurrera. Hemen atzian Jon etorri gurekin, hemen ikusten ditugu, ez dakit zutaz gain besten bat lesionau dan, jauzi da lurrera, anekdotarik bizi zen dozuen lasterketa honetan? Bueno, egisa zen, lokatz mordo bat egonda eta ikusten dozuen moduan bat baino gehiago jauzi da, bai ipurdiz, bai aurre aldetik, eta bueno, horregaitzi dauz danak hain zikin. Bueno, ikusten ditugu hor, baina danok posik bai, jaigiruan murgilduta, Segama Elgeta 2026, 2027an egongo ote da berriro? Saiatuko ga, bentzat, saiatuko ga bai. Bueno, eta gainera hemen kompetentzia dauko hemen, zeintzuk ekarri dozu zuek ona gure kompetentzia? Bai, badakizu ETV Danian egoten da, eta hau bai, saiatu da parte hartzen eta grabatzen. Bueno, oin hemen inok ez gauela entzuten, zure eta neure artean, datorren artean, goiena babesletza. 3 galdera txetxeko. Horrek ekarriku, drona, dana ekarriku, Hori da, eta orduan kamisetan be, ipiniko. Bale. Hortxe tratu hain ja, gora Elgetako jaia. Eskerrik asko, ondo pasa.
Da hemen kastari batetik beste baten gana, zeintzuk zari ezueko? Gu gara Kanal Surrekoak, badago programa bat, laguja flamenka deitzen dana, eta horregatik goiaz dana, flamenkak, dakago bebai, kasetariak, dakago kamara, Kanal Sur, gu gara Andaluziakoak. Oso ondo, eta aprobetxoko zeuki apurra demostrazio bat itxeko, dantza apurra bat itxeko. Bueno, a ver. Oso ondo, eta ze asmo daukotzue gaurko? Faldu kalia, kalian bai, sozidadean, eta ni lasai, bihar lanera joan behar naiz, baina bestea bai, jaixak hasi dira eta disfrutain behar dira. Eta ingozue apurra dantza segillanak eta beste gauza batzu. Gero bai, beroketa pizkatekin daztian, bai, seguro bai entzu. Oso ondo pasau. Eskerrik asko. Hortxe ikusten duzue gaurkoan Elgeta telebista ze mozorrotu da. Zer telebista programak txundituta ustein zaitu Iraide, zuri zeinek? Noski baietz guriak usten gaitu txundituta, orduan primerau pasau jaixek eta ikusikoa. Horixe da, ez dago debagoienetako jaietako saio berezia bezalako telebista saiorik. Ederki hasi ditugu Ferixa Nagusiko jaixak eta Iraide. Gu bertan geldituko gara parrandan eta herritarrekin batera gozatuko ditugu jaiak. Eskerrik asko eta laizzer arte. Hurrengo arte.